Amonak Alzhei zer, Veronique van den Abele eta Claude K. Dubois. Nire amonari, Veronique van den Abele. Katixa naiz, nire amonari oso gauza bitxia gertatzen zaio. Oraintxe kontatuko dizut zergatik dabilen horren arraro. Txikia nintzenean, maiz joaten nintzen, oporretan amonaren etxera. Marmelada usain goxoko etxe handi hartara. Amonak besarkada batekin hartzen ninduen beti. Ni ere izugarri pozten nintzen amona ikustean. Banekien une zoragarriak igaroko genituela elkarrekin. Goiza une hunkigarri batekin hasten zen beti. Amonari bere altxorra erakusteko eskatzen nion. Burua oroitzapenez beterik argazki albuma irekitzen zuen eta nire galdera guztiei erantzuten zien. Horko neska txiki hori zu altzara, amona, nire antza duzu? Ondoren erosketak egitera irteten ginen, okindegira eta harategira. Oso gustora laguntzen nion harategira, amonak gaztetan hantxe lan egin baitzuen, gezurra dirudi. Etxerako bidean parketik itzultzen ginen beti, eta ogi apurrak botatzen genizkien ahatei. Ahatei begira egoten ginen apur batez. Amonari benetan politak iruditzen zitzaizkion. Arratsaldean sukaldeketan ibiltzen ginen, askaria prestatzen. Izugarri maite nuen amonarekin sukaldean ibiltzea. Gure espezialitatea? Txokolatezko pastelak, kremaz bete-beteak. Amonaren mantala jantzita osagai guztiak isurtzen nituen. Koilara miazkatzen ere uzten zidan. Izugarri ongi pasatzen genuen. Gauean nire adina zuenean zer egiten zuen kontatzen zidan. Eskolaz eta egiten zituen jolasez ere hitz egiten zidan. Izugarri atsegin nuen amonaren ahots leun eta lasaia entzutea. Biziki maite nituen amonaren kontakizunak. Kontakizunen ondoren gure unerik gogokoena. Begi bihurriekin elkarri begiratu eta berak esaten zuen moduan muxu handi zaratatxua ematen genion elkarri. Gero barreari ematen genion eta etxe guztian entzun zitezkeen gure barre algara handiak. Muxu izugarria benetan. Oso gustora egoten nintzen amonarekin. Lokartzeko bere kanturik gogokoena abesten zidan. Besoetan goxo-goxo hartuta, antxon bat eta antxon bi, buruz dakit oraindik. Baina egun batean amonaren etxera joan nintzenean zerbait okertza bilela konturatu nintzen. Amonak esan zidan, egun on, Rosa. Baina ni ez naiz Rosa. Amona, okertu egin zara, Katixa naiz? Txantxetan ari zela pentsatu nuen. Baina zoritxarrez ez zen txantxetan ari. Izenak nahasten hasi zen benetan. Batzuetan oso gauza raroak esaten zizkidan. Adibidez, zatoz, aita, txoriak arrantzatzera joango gara. Orduan, pailazo izan nahi zuela pentsatu nuen. Baina gero eta tontakeria gehiago egiten zituela ikusi nuenean, amonaren buruan zerbait gaizki zebilela pentsatzen hasi nintzen. Zapatak hozkailuan sartzen zituen, okerreko bidea hartzen zuen, eta ez zuen bere ohea aurkitzen. Egun batean ahozapia jaten saiatu zen. Konturatzen zara, zertan ari zen begira ibili behar genuen beti. Eta orduan ulertu nuen. Nire amonak ez zuen pailazo izan nahi, gaixorik zegoen, eta gaixotasunak eginarazten zizkion gauza arraro haiek. Sendagileak Alzheimerra zuela esan zuen. Alzhei zer? Galdetu nuenik. Izenak ez zion axola, amonak laguntza behar zuen. Orain, nire amona ez da bere etxean bizi. Etxe handi batean bizi da, bera bezalako aitona amona askorekin batera. Erizainek oso ondo zaintzen dute. Amonak ezin baitu berak bakarrik jan edo bere burua garbitu. Ibiltzeko ere laguntza behar du, eta ezin ditu niri hainbeste gustatzen zitzaizkidan pastel goxo haiek egin. Triste nago, amona lehen bezalakoa ez delako. Baina askotan joaten naiz bisita egitera, eta badakizu? Orain, nik eramaten dizkiot txokolatezko pastelak, nik erakusten dizkiot argazkiak, nik ateratzen dut paseatzera eta nik kontatzen dizkiot istorioak. Egia da, ez da lehen bezalakoa.
baina nire amona izango da beti, eta bihotzez maitatuko dut. Hitz egiten diodanean badirudi ez didala ezertxo ere ulertzen, baina badakit badela beti ulertuko duen gauza bat, izugarri gustatzen zaiona. Gure musu handi zaratatxua.